Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Bueno, pues bertze hemen gaude lehiatu zen, etorri gara Legasara. Bueno, zuta jarten Legasara, orden torri gara. Oronoz. Gaur Oronozen gaude, erran bezala. Eta gaurkoan ere bi talde ditugu. Hemen eskuinean, zein da zuen izena? Taldeana, taldeana. Lasotarra. Bruno. Laso jaunaren zaleak, beraz hemen, lasotarrak. A ber, imatu pixke... Bueno, ezagit diren zale oberenak, laso ez dute soberan imatuko. Eta hemen badugu bertze taldea. Onjotarrak. Onjotarrak edo onjozaleak? Onjozaleak. Onjotarrak, bazandarrak bezala, pues onjotarrak. Eta onjotarrak zetaz? Gustatzen zaigu onjo. Onjo, gustatzen zaizu. Bueno, pues hauek hasiko dire, beren burua aurkezten, patu hilara batean, eta erramar duzu zuen izena, non bizi izaten, eta zuen janari guztekoena. Izena, adina eta janaria. Hoxe, bota horrak. Zuk bera. Badut ameka urte, bizi naiz Oronozen, gustatzen zait lasaina. Lasaina. Eta animalia gustatzen zait basurdia. Animalia eta basurdia lasaina barnean, hoi bai? Bai. Eta hurrengoan hor dugu hemen? Irene eta ameka urte dut eta xoromo patatekin gustatzen zait. Bokatan edo platerian? Platerian. Platerian, ogi gabe. Hola, zapore gehiago badu. Eta norbait gehiago hemen, Bruno. Bai. Bueno, pues ni Bruno naiz, 9 urte ditut, Oronozkoa naiz, eta janari gustokena eskalopia da. Eskalopia. Patatekin edo gabe? Patatakin. Eskalopia patatakin. Bueno, beraz, hemen badute Oronozarrek beren guztua, badakite zer gustatzen zaien. Bueno, eta horiek ziren onjotarren parteideak eta hemen ditugu lasotarrak. Bueno, nor dugu hemen? Ni Joseba naiz, 12 urte ditut eta onjoa gustatzen zait. Ontjoak? Bai. Ontjo gutxe, hola, hartzetu atxikik ontjo. Ez, zartaina nina. Zartaina nina, bale. Nor gehiago du hemen? Ni Oier naiz, ameka urte ditut eta... Zer maite duzu, zer janari? Espagetia gustatzen zaizkit. Espagetia ontjoekin ere bai, ez? Ez. Tomatekin. Tomatekin, espagetia tomatekin, eta nor gehiago? Ni Egoi naiz, 10 urte ditut eta xolomo patatakin gustatzen zait. Xolomo patata, bueno, hemen Oronozen baute argi. Gauzek patatekin eta araiekin, orokorrean. Eta orde pasatuko gara, lehenbizko ariketara, eta galdetuko diegu kultura orokorreko galderak. Eta, bueno, pues, asmatzen duten, Oronozarrek ze abilezia duten buruan. Bueno, eta orden ariketa haunten, baduze minuto bat, erantzuteko zuzen, egiten datzugun galdera, bai? Zatezuen artean, pentsatzen zu eta botatzen zu erantzuna, kasu honetan, nor dugu, Eneko, bozeramailea, minuto bat beraz erantzuteko lehendabiziko galdera hau. Garbitu erratiek, Bauze, 3 aukera, ABC. Nor zen Joseba, nor da Joseba Okondo. Da, bazango alkatea, bazango aizkolari ezagunena, edo bazango txirrindulari onena. Minuto bat, ABC, batu zuen artean, deliberatu zuen artean, hor, batu zuen, zuzue pinganillorik, zuzue zer, zago tramparik, zue badakizue, nor den? Otondo jauna. Ea. Batu zuen, Neko? A, zer da A? Gobierno, bazango gobiernoa. Bazango gobiernoa, ez dakit erantzun zuzena den, alkatea bai, eta ontzarte emango dugu, beraz, txalo bero bat, hemen. Bortz punto, bazango gobiernoa, Joseba Otondo, eta zuenako galdera, deliberaziorako minuto bat, duzue. Non zegoen Nafarroako azkeneko gotorleku, jasan zuen azkeneko gotorlekua. Minutoa, duzue. Datu bilduzen artean, Nafarroako azkeneko gotorlekua non ote zegoen, anielitzen, behin baino gehiagotan kontatu dugu hemen. Ez duzu erran ABC. Ez dago ABC. Ez dago ABC. Hemen erantzuna da argi eta garbi. A ber, Amaiur.
Amaiur, erantzun zuzena da, Amaiur. Zorionak. 5 punto gehiago. Bikaina, 5 eta 5, enpatea. Zuen dako orain. Adi, hemen. Begiradak zorrotz. ABC honetan ere bai. Nor izan da Ornozko bertsolari ezaguna. Bittor Elizagoien, B. Gaizka Oteiza, C. Ainhoa Elizagoien. Bittor argi eta garbi, 5 punto, gehiago honat. Galdera erreixa. Errexetik errexera, pasako gara. Amudo erantzuteko. Zein da Ornozeko bestetako zaindua. Zaindua. Badute patroi bat. Ornozeko beste patroia, zein da patroi hori? Beren besten izena ere bai hortik dator. Nola dire, Ornozeko beste. Elizondokoak Santiagoak diren bezala, Ornozekoak ere badute beren izena. Nola izango dire? Ibilizate bestetan, horten, eta gustora, eta egizuen nola duten izena, beste horiek. Ez? Zein izango da, zaindua zenbat? 30 segundo balitzen dire, baduzko, izena, badute izan bat, Ornozeko beste. Gazin, ez dakit nola, ez dakit zertara. Galdera komplikatu da. 5 segundo, bota bat. Joseba, bota dozein. Bota Joseba dozein gauza, erantzun bat. Unat? Ez dakigu, ez da erantzun zuzena. Erantzun zuzena, Ama Virgina. Ama Virginak dira, Ornozeko bestak, dira zaindua. Ama Virginak ez dute asmatu, hemendik. Eta beraz, galdera gehiago. Hau, komplikatu xeagoa, Komplikatu xeagoa. Baztandar euskalkeren inguruan. Zer da ilea urdintzea? Zer iratzen zaio? Ilea urdintzea. Ez da hori? Pentsatu, minutu bat duzue, pentsatzeko zuen artean pentsatu. Ilea urdindu zaio. Zer da, ilea urdindu zaio norbait? Tintatzea. Ez da erantzun zuzen. Ilea urdintzea, ilea xuritzea da, hau da, kanoso jartzea. Hoi da, ilea urdintzea. Hori zardera. Hoi ez zardera, hoi da euskera eta euskera zarrean gainera, urdintzea, xuritzea da. Erantzun okerra, beraz, hau, komplikatu xeagoa zen. Haure ez da errexagoa, baztandar euskalkeren inguruan. Zein da forma ona, nola dago ongi errana. Solastuko dugu edo solastuko gara. Hau da, baztandar euskalkiko galdera zentral bat, gakoa. Solastu dugu edo solastu gara. Solastu naiz edo solastu dut. Zer pentsatzen du publikoak? Eta egitu zer pentsatzen duten, handik? Zein da forma egokia, Solaski telebizaren bertzalea daunden. Solastuko gara. Solastuko gara. Forma zuzena da, etxalo bero bat, onat. Solastuko gara, hoixen da. Ni Josebarekin solasten naiz, da forma egokia. Solasten naiz, beraz, erantzun zuzena. Eta gure, baztango kulturaren, baserriko kulturaren zer ikusia duen galdera bat. Zerriltzea egiten denean, baserri batean, zer banatzen da, baserriz baserri. Badu bere izen bat, erraten da, bai, banatu behar ditugu, zer banatzen da, minuto bat duzen. Minuto bat, pensatzeko, zer da banatzen dena, zerriltzea egiten denean. Zer duzu, Txistorra. Txistorrak! Ziaurrizeko txistorrak. Ez da erantzun zuzena, ez da txistorrak, puskak banatzen dire, zerri puskek, puskak dire banatzen dire. Eta bazango kulturan eta tokia hundizetan egiten den zerbait ere.
puxkak banatzen dire, horien artean, txistorrak, zurezki ere, baina txistorrak haun gauza gehiago, bai? Puxkak, beraz, puxkak, xerri puxkak. Bueno, galdera gehiagorekin, erramar duzue, Nafarroako 3 erreka. Edo zein, Nafarroako 3 erreka, nahi dituzena. Nafarroako 3 erreka minuto bat errateko. Zein izaten aldire? Nafarroan erreka andana bat badire, zaik izan da, horrek iso. Erreka ibaia edo bazanen ere ugaldea. Ugalde. Eta hortik, ugalde baserria. Ugalde baten ondoan dago. Edo ugaldeak. Erreka. Ze erreka, ze ibai. Ze ugalde. 3. Zederen 3. Bueno, 20 segundo badituzue. Hasi botatzen, bota badituzuenak, behintzat. Joseba Urbildonak eta bota badituzuenak. Bidasoa bat. Erreka gehiago. Nafarroan bidasoa bat bakarri bada. Ez? 10 segundo. Eta denbora, besoten, bidasoa erantzun bat zen, eta berzerat izan zitekeen, Arga, adibidez. Arga eta Ebro, izan dituzke. Erreka gehiago batzuk. Nafarroko errekak. 3 erreka behintzat, ez dituzte asmatu eta zuekin ere geografia egin zer dituzte duen galdera bat, kasu honetan da, zein da, nola du izena Nafarroako mendi altuena. Nola du izena Nafarroako mendi altuena. Erantzun bat behar dugu, eta da, nahiko matetzen bazakiela, pentsatu zen artean, zein izaten alda, Nafar eta Baztanarra dute zurezki goratu duten mendioi Oite Arron. Ez dago bastan, Ez dago bastan. Arron, arroak gara bastangoak, baino ezin dugu erran, hemen dago. Bai? La mesa de los 3 reyes. Euskeraz? 3 errege maia. Erantzun zuzena da, txalo bero bat. 3 errege maia, hori da, hain zuzen ere. Eta, gelditzen zaizkizue, zuen hurrengo galdera. Non dago Aroztegi? Ze herritan dago Aroztegia? Aroztegiako jauregia, Aroztegiako proiektua, azken aldean bolo-bolo dabilen hitza, karteletan ikusten da, telebizioan da, Aroztegia, Aztango herri batean kokatzen da. Non denon Gronozen? Ez? Gronozen ez? Zuek iruditzate, gontzere Aroztegian dute? Bai? Bai? Urno gontzere? Ni ez. Ni ere enaiz inoiz egon Aroztegian. 20 segundo. Herri bat erramarra duzu, Joseba, 10 segundo dituzue. Lekaroz. Lekaroz. Erantzun zuzena da, Lekaroz! Erantzun zuzena, Lekaroz. Eta zuen hurrengo galdera. Da. Agoteak. Agoteak. Zeren galdera da, agoteak. Ze herri eta ze auzotan. Gautu. Non kokatzen dira, agoteak. Agoteak, komunitate hori, komunitate publikoa, Baztanen finkatuak, auzo batean, zehazki, Baztanen, baina non, Baztango herri batean, eta zehazkiago Baztango herri bateko auzo batean. Arron ezagun, Erramarra du auzo? Erramarra duzue herriekin utziko zugu, eta galdera erraixa, herriekin astuta. Agoteak. Baztan pelikula bada, egit ezagutzen zuen Baztan pelikula, horra agertzen da Xione zaldian, eta pelikula horretan ez agertzen dute, Agoteak. 20 segundo, erantzuteko, zerritan. Eneko pentsakor dago. Ja. Bota nego. Arraioz. Arraioz.
Ez da raioz, raioz, erantzun okerra, erantzun zuzena, arizkun da. Eta arizkunen kasuan, non? Bozaten. Publikoa bazekien, bozaten, hau zu ezagunean. Eta azkeneko galderekin, tokatzen zaizu zuei azkeneko galdera bat. Eta da honako, ABC, bai? ABC da, nor da Xabier Silveira. A. Bertsolaria. B. Baztango Osasun Zentroko zuzendaria. Edo C. PSOEko zinegotzia. PSOEko zinegotzia. Minuto bat. Baduzue. A. Bertsolaria. B. Baztango Osasun Zentroko zuzendaria. Edo C. PSOEko legebiltzarkidea zinegotzia. Zer izango da? Politikaria, bertsolaria, osasun gintzaren munduko pertsona bat. Zer rote da? Zuek badakizue? Bai? Bai, ez zerraten duen ekok. Nekok ez du ideiarik ere. Zenbe, zenbe. Baztango osasuneko, baztango osasuneko. Baztango Osasun Zentroko zuzendaria? Ez da erantzun zuzen. Da. Zer da? A? Bertsolaria. Bertsolaria, bortzaldiz Nafarroko txapelduna. Baztango bertsolari ezagunena, akaso bitxo realizauen baino gehiago, eta dena pentsa zer ezaguna zen. Bueno, eta galdera guzti hauen ondotik, hemen onjotarrak, ez? Onjotarrak edo onjozaleak, onjoa guztoko dutenek, 6-tik 3 asmatu dituzte, 15 punto, zorionak! Eta hemen berriz, zematu zeduzue, Joseba zematu puntu zeduzue? 15 punto, egia da, 15 punto, Onat Lizazo. Lazotarren, dako bertzen 15 punto. Mimikaren txanda orain, beren gorputz adierazpenarekin, errapatu diete taldekidei, abel zer demonio denik erakutsi dietan, eskutuan, erakutsi dietan hitza, asmatzen duten bakoitzean, 5 punto eta minuto bat. Hitz bakoitzeko, Bruno hasiko da, hemen onjozaleak edo xixazaleak taldean dako. Bruno, hemen jarko zara, aiei behira, zazue, bota hartu buruti presentaizuen edo zein gauz. Eta Bruno, hau duzu hitza, Bai, ez erran altuan, hor pentsatu, baduzu minuto bat, eta minuto hasten da, 3, 2, 1, 0. Hemen duzu, Bruno, zer demonio, hango da hori, ikaragarrizko antzez lana. Bota hortik ideiak, zeizaten alda, eneko, zer demoniotan nahi da? Mimo bat, ez da mimo bat. Ez da mimoa, bota, ideiak, zertan nahi da, Helen erantzan edo, zer demonio nahi da? Shakira. Zer da hoi, zer rote da, payaso bat, ez, zer da, ideiak, gehiago, animalia bat, zer demonio. Zeizaten alda? Robota erantzun zuzena da, arrasongi! Bruno! Arrasongi zagon, antzeslan bikaina. Izan ziren robota, gaztetan. Ez? Zer izan robota inoiz? Bueno, eta hemen orain lasoztarrak egoi hasiko da. Egoi antzeslari ona, ez? Ikusten dut baiet, ikusten dut horregien inbar dela bikain batuko diogu zakurra nahiten edo zertan batuko dut, ez? Bertze zerbaiten ere. Hau da, ikusi ongi, Badakizu zer den, irakurri, badakizu zer den. Aitu dute horiek, hitzez aldatuko dugu. Oierrek bere agoan irakurri du, ez? Ez? Konfiatuko dugu. Minuto bat, emango dugu. 3, 2, 1, 0. Zer zara? Zer riten alda, a ber. Zer gertatzen da. Zer da itzoi, animalia bat da. Ingo du bertze bat. Bertze bat, por si acaso. Que baute begarri zen. Kaskarabarra zen. Bertze bat. Eta hau da... Mentxen. Baina?
Bueno, egoi, inbar duzun. Hau da, inbar duzuna, bai. Horra, itatu harko duzu, gorputz adierazpenakin, pentsatu pixket nola inbar duzun, zer demonio itenan duzun, eta nik erratekin ja, baduzu minuto bat, eta zuek bota harko duzu ideia. Burutik pasten zaizuena, edo zein gauz, zein tonteri izaten alda, hemen ez gaude klasean, hau da, bertze toki bat, txorradak egiteko tokia, eta txorradak egiteko momentua, 3, 2, 1, 0. Egoi. Ezin da soinurik egin, gotxia ez da zuzena, volantea ez da zuzena, soinurik ezin da egin, bakarrik gorputzarekin, egoi. Zertan nahi da, bota ideia gehiago zuek, burutik pasen zaizuena, gotxa, volantea, erranduzue, zer gehiago izaten alda. 30 segundo. Inbertu gauza bat. Zuek, bota ideia, zer gehiago izaten alda. Kotxean antzeko izaten alden zerbait, traktorea. Erantzun zuzena da, traktorea. Ongi, volantean, ongi, bikaina. Eta, nor da hurrengoa, hemen, Eneko. Eneko antzazle ona seguro, baiet. Batuko dugu pixka zailagoa, Eneko arrasona, así que pixka zailagoa. Bueno, minuto bat, Esteko hau, irakurri tranquil, ez zerran aguakin. Bai, badakizu zer den, badakizu eske ongi zer den, ikusi duzu mile aldiz, badakizu zer den, Eneko. Zola ez dakizula, ikusi ongi. Badakizu zer den. Ertze bat. Nola bertze bat? Bai, badaki. Badakizu zer den. Baina nahitu dute. Aixe. Zaituko gara, mango dugu minuto bat. Eneko, bat emaz zaila, ez zuzara arrasona. Venga, bertza. Izotza zen, horma. Nahitu dute. Hola. Adibidez. Tenezu, batuko dugu orai bat zailagoa oinike. Por si acaso. Bai. Venga, Eneko, zure partetik batu bat dizu, hor. Hau bai. Aixe. Minuto bat, 3, 2, 1, 0. Ezin da sotxikin. Bai? Eitzen era. Jaten janarie, eta zer gehiago egiten du. Olain du, jaten janarie. Jaten janarie gutxi ez da. Txikie, zer, jaten janarie, txikie. Zer izaten aldire? Ongi, Eneko, ongi ez da. Zer seinalatzen du hor? Galtzerdiak jaten ditu. Grixe! Xurie. Nik ikusten dut bikain, Eneko. Arroza erantzun zuzena da! Ongi! Ongi egina, Eneko. Buru argia, arraz ongi, Eneko. Eta orain kamera tokiz. Joseba, buru hoi argi. Bota edo zein gauz, profesional burutik. Minuto bat orain, basotarrak, oier, gorputz antzez lanean, eta hau da. Erakutsi bat ezuna, badakizu zer den, bai, badakizu zer den. Minuto bat, 3, 2, 1, aitzin! Oier. Zerrote da hori, oier, egin marko zu berriro. Karagarrizko subtilezarekin. Argi eta garbia, Joseba egoi, bota ideiak. Zer izaten alda. Janarie. Janaria, errandute. Janaria. Zerbait egin du. Tak. Janari bat. Zer izaten alda. Bota ideiak, janariak, botatzen aldituzue. Zen gauza.
janarien izen diferenteak. Probatu, eta 20 segundo, baituzue. Sagarra ez da. Platano ez da. Naranja ere ez. Eskuetan egiten du zerbait. Denbora pasatu da. Zer zen oier? Karameloa zen. Karamelo bat. Karameloa plastikoak entzen zion. Jak erekitzen zuen hor karameloa. Digo, Jerry ikusten diot, Hollywoodeko aktore izateko. Sutileza hundiarekin, teknika hundiarekin. Eta horai, Heleneren txanda. Hau aixe, Helen. Zuko batzugu zaila. Australopithecus bat, bakizu zer den? Ez? Duen aldatuko dugu. Batzugu bat errexagoa. Hau, ez erran, hauarekin. Ez mango dizu pista, bakizu zer den. Bai. Helene, a ber, nola egingo duzu noin? Ikerratekin minuto bat, bai? Pentsatu pixket, nola egin behar duzun, antzesla noin. Man behar duzu dena, Irabazi barra duzue. Eta zuek, bulbota ideiak. Minuto bat beraz, 3, 2, 1, aitzin, Helene. Zer da hori, altu. Arbola, aritza, altua. Altua, aritza, ez da. Mugitzen atzara, lurretik, nahi duzuna, Helene. Jirafa! Mapa! Guau! Fitxatzeko, hau, ziarako edo inteligentzia zerbaiten dako. Kera herrike. Eta zuen azkena, Joseba. Joseba, zu bai, bakitza dela, antzezlari kera harri. Ezen bat beharko batzu zuri, pixe zaila, Pixe zaila, eta mamarra duzu dena, Joseba. Ez dakit naski bazazte, haiek irabazten aski, hasi que mamarra duzu dena juntekoa, bai? Minuto bai. Zer den, bai? 3, 2, 1, Joseba, hasi. Baloncesto. Ez da baloncesto. Zer egiten du, agotik. Elefante. Elefantea ez da, elefantea. Mamut. Ez da mamut. Ongi izara oier. Segi botazen ideak. Segi, Joseba imitatu, lurretik behar bat imotu mugitu ere bai, mugitu. Hori da. Basurdea erantzun zuzena da, Oierri, ikaragarria, txalo bero bat, hemendik. Eta mimika, eta galdera orokorren ondotik, Oñozalek 30 punto. Horai bai, 30 punto, ongi etuzu, 30 punto. Eta Lasozalek berriz, 25 punto. Eta hau bat gaizki, 30 eta 25, ongi, argi gelditu, Bueno, pues orain, tokatzen zaie ukimenaren froga, beraz, hemen Brunok antifaza. Jeitsi beharko du, garriko dugu objektu bat, normalki ez dute pikatzen, normalki ez dira izaten sobera agresiboak, lasai, bizirik daude, edo ez, izaten alda elefante bat, izaten alda eskorpion bat, zer demonio urte den. Eta baitzu 20 segundo, 20 segundo, pim-pam, bazten direnak, bin hau, eta eskuek erdire, igo, 1, eta horroz, 20 segundo, kasu, zer demonio te dau, 20 segundo, dit hau, zateko zer den, esku artean baduzune, zer te da, 10 segundo, zer da esku artean duzuna, Bruno, nolako da, ze testu baduz, ze objektu izaten da, hor baduzuna, 10 segundo, txapela, erantzun zuzena da, txapela, bai, boneta izango zen erantzugia perfektuena, txapela, balio gerria, ontzat emango dugu, txapela. Eta orain, hemen Joseba antifaza jartzen, ez duzua ikusten ez, seguro? Hau nola du, no? Bale, orduen, Josebari emango digun objektua berriz. Zer izango ote da hau? Kasu, Horro, zu 20 segundo. Zer demonio ote da hau? Titu ongi forma. Zer izaten alda? Eiffel dorrea. Eiffel dorrea zuzena da! Eiffel dorrea zuzena da, Joseba. Egun zara? Noizbait Eiffel dorrean? Ez.
ez egon, baina batekin nolako forma zuen. Bueno, pues zure objektue, a ber zer demonio den hau. Zuri beti zailak hartzen dutzugu, Hemen duzu, eskuartean. Zera hemen duzu, hemen. Hoi, segundo, zer demonio da. Kandela bat zuzena da, entzuna. Usaindu duzu, usaindu du, nik uste, usaindu duela. Eta Lasotarren txandan, Oier, hemen dugu, Oier eskuak erdira. Hauzu takto honazuk. Bai? Horrek konprobatuko dugu, aber zer mozku taktoa. 20 segundo, erdeko zer den hau. 20 segundo, zer demonio ote da hoi. Deus kusi gabe. Zer izaten alda? Abaniko bat. Abaniko bat! Oida, kerrazia eta txuleria, oixen, Oier. Bikaina, 5 punto orden Lasotarrendako. Armi-armak bakigu ere zezura gustatzen, nolak kitia, batiko dugu. Ez? Lehen eskuek aitzinera. 20 segundo. Zer da hoi? Ez deitu zetua hor. Kontxa bat, bikaina, txalontxo bat. Taktoa ikaragarria. Bi, asmatu horren hemen. Eta azkenekoa, egoi, antifaza. Jarri. Ziurtatu ez duzula deus ikusten, hemen azpitik. Hemen ikusten hau zu, ez? Seguro? Bueno, hortxen. Eta egoi, zure txanda orain, 20 segundo, A ber, patuko zatea itzinetik igual. Hor duzu, objetua. Zer da hoi? Bizikletako boteina. Bizikletako boteina ikaragarria. Ikaragarria, abilezia. Eta objektuen joku honen ondotik, oraingoz emaitza, hontan ongi errango dut. Promeso onjozaleek 45 punto. Eta Lasotarrak 40 punto. Pixke baititik, baino ongi. Eta bukatzeko erremontadarako aukera, zapiaren jokoan. Bueno, eta azkeneko froga hemen inbarkote lasterka pile bat. Bada remontatzeko aukera, zapiaren jokoa, kasu honetan boneta batekin, hartzen duten bakoitzean 2 punto irabazten dute. Horren, pres hor, pres dute, bai, pres hemen, pres ere bai hor, errataldutzen baki bat, 2 edo 3. Eta horren arabera, inbarko dute, modu batean edo bertzean, bai? Pres beraz, eta lehenbiziko zenbakia da, 3 bat. Zer egingo ote dute, 3 eta bat irabazteko. Y nos dieron las unas... ¡Wow! Ikaragarria! Bai. Nik ez dut ikusi, ukitu dutenik. Mandu. Bai, eman du. Bai, hemen epaileak dio baietz, hemen epaileak dio ukitu datzuela. Epaileak dio baietz. Puntua zuendako, berriz. Epaileak errandu baietz. Zorionak. Eta orai tokatzen da. Bat bi hiru. Eta gainera mugimenduan, ibiliko naiz. Zer egingo ote dute, Hemen dago. Izugarria! Eta berriro ere irabazi dute. Lasotarrak sasoian. Ez, haiek aurreko ere ukitu die, Ibai? 3. Eta 0. Bai. 3! 3. Pasatu da, egoi pasatu da. Enekoren rekimailua. Enekoren abilezia. Keinua egin du. Musean bezala. Bat! Nork irabaziko ote du.
Joseba ikaragarria. Bruno ez du lortu, ongi saiatua. Ongi Joseba, ongi Bruno. Eta orain ni ibiliko naiz hemendik ere mugitzen leheno bezala. Eta untakoan errango dudana da 2-3. 2-3. 2-3. Arre, caballito. Eta hor. Ikaragarria. 2-3. Eta azkenekoa. Azkeneko saiakera. Eta untakoan. 1-2. Berriz ere, 1-2. Azkeneko saiakeran. Hemendik dago. 1-2. 1-2. Hemendik dago. Ezartu. Mugimenduan, 1-2. Penalti naute. Penalti egin naute. Ongi, irabazi duzue. Abilezia behartzen. Eta zapiaren jokoan ondotik, onjotarrak, 59 punto. Eta Enekok ja txapela jarri du buruan, baina 50 puntorekin txapeldunak Lasotarrak dira. Punto batengatik, 50-59, Lasotarrek irabazi dute, eta hemen akitzen da.